Oraintxe irudikatu dugu Nafarroako mapa bat, giza mosaiko baten bidez, baina ez da Nafarroako mapa arrunta, baizik eta Euskararen legeak behartzen duen mapa da. Hau da, Nafarroa zatikatu batena, hiru eremutan, eta ondorioz lehen mailako Nafarra, bigarren mailako Nafarrak, eta hirugarren laugarrenekoak erabakitzen dituena, sortzen dituena. Eta hau irudikatu dugu galdera batekin 1986 noiz arte gure eskaera delako euskararen lege hori aldatzea, euskara ofiziala izatea Nafarroa guztian eta horrekin batera jakina zonifikazioa bertan bera geratzea. Egiten dugun gogoeta da 37 urte pasatu direla hau guztia indarrean jarri zenetik, ordutik mundua eta Nafarroa guztiz aldatu direla, aldaketa horiek ispilatze politiko bat ere izan dute, baina honetan ez dela ezer aldatu. Eta hortik gure eskaera, hau ere aldatu dadila.